Kaixo, Irma naiz, eta gaur beste pilate saio bat egingo dugu. Klase hau egiteko behar izango dugu pilota bat eta koltxoneta bat. Aurreko klasean bezala, hasiko gara arnasketa lantzen. Horretarako jarriko gara zutik, ni nagoen modun, hankak pizka bat bananduta haien artean, eta oinetako puntak aurrerantz begiratzen. Gogoratu, sorbaldak egongo dira oso erlasatuta, belarrietatik urrun, eta orain gurutzatuko ditugu besoak eta jarriko ditugu eskuak saietz gainean. Bale, hemen erlasatuko gara, belaunak pizka bat tolestuta badakizue erlasatzeko, eta hasiko gara arnasketa lantzen pizka bat gorputza lasaitzeko. Orduan, hasiko gara arnasa hartzen sudurretik, gogoratu, eta botako dugu ahotik, beti bezala. Hartuko dugu arnasa, eta sentitu nola zabaltzen den saietz kutsa. Eta botako dugu arnasa ahotik, eta sentituko dugu nola uzten den. Hartu arnasa, eta bota. Silborra, barrurantz, gogoratu. Hartu arnasa, bota. Horrela segi, hartu arnasa, sorbaldak oso erlasatuta, eta bota eta uztu saietz kutsa. Hartu, arnasa hartzen dugunean, gogoratu ez igotzea sorbaldak gorantza, bale? Utzi behan, eta bota. Eta segi horrela, sentitzen zure arnasketa eta gorputza pizka bat erlasatzen. Lehenengo ariketan, sentadilloak eta oreka landuko dugu. Horretarako jarriko ditugu oinak bananduta haien artean, betiko modun oinak aurrerantz, eta hasiko gara sentadilloa egiten. Orduan, hartuko dugu arnasa, jeisterakoan hartu arnasa eraman besoak atzerantz, eta bota, konektatu eskapulak, sorbaldak, belarrietatik urrun. Hartu arnasa, igo orpoak, eta bota arnasa sartu silborra eta konektatu eskapulak, jarraitu atzerantz hartu arnasa, bota konektatu eskapulak, hartu arnasa, eta bota. Hartu sentadillo atzerantz, bota sartu silborra, konektatu eskapulak, gorantza oreka landuko dugu, eta bota. Segi horrela. Bota, hartu arnasa, igo, gora, eta bota. Bota sartu silborra, nahi dugu ikutu sabaia eskuekin, eta bota. Horrela jarraituko dugu, 10 edo 15 aldiz egiten ariketa. Urrengo ariketa egiteko jarriko gara horma baten kontran, itxatziko dugu ondo bizkarra eta burua baita. Hankak irekiko ditugu pizkatxo bat eta oinak flex posizioan, gogoratzen zaret, ezta? Flex posizio hau da eta punta aurrerantz. Kasu honetan flex. Bale, eskuak izterren gainean eta sorbaldako erlasatuta. Hartuko dugu arnasa eta nabarituko dugu nola zabaltzen den saietz kutsa. Hartu arnasa eta botatzerakoan egingo dugu head nod, gogoratu, jaitsiko dugu kokotza bularrera eta hasiko gara poliki borobiltzen gure bizkarra. Geratuko gara hemen, sentituko dugu luzaketa, hartu arnasa berriro eta botatzerakoan hasiko gara igotzen eta ornoak artikulatzen. Berriro hartu arnasa, zabaldu saietz kutsa, eta botatzen dugunean, jeitsi, poliki, eraman eskuak aurrerantz, hanketatik, eta sartu ondo silborra. Hartu arnasa berriro hemen,
eta bota, eta igo. Artikulatu ondo, zuen bizkarra, sorbaldak oso lasatuta. Hartu arnasa, bota eta borobildu bizkarra, bagoaz aurrerantz eskuekin, eta utziko dugu gerrikoa horman itxatzita. Hartu arnasa, eta bota. Segi horrela, 15 aldiz. Orain beste ariketa bat egingo dugu, hau oso famatua da, zerra deitzen da, horretarako irekiko ditugu hankak ahal dugun guztia, flex posizioan oinak eta besoak gurutze bat egiten. Bizkarra gorantza, tente. Bale, orain hartuko dugu arnasa eta egingo dugu errotazio bat eskuinerantz gerrikotik. Hartu arnasa eta orain arnasa botatzerakoan egingo dugu head nod lehen bezala eta jeitziko dugu bizkarra aurrerantz borobiltzen. Igoko gara arnasa hartzen eta ornoak artikulatzen vertikaleraino eta bota arnasa desegin. Errotazioa eta erdira helduko gara berriro. Beste aldera berdina. Hartu arnasa, errotazioa gerrikotik, bota arnasa. Borobildu bizkarra eta jeitzi, luzatu besoak, hartu arnasa eta igo poliki. Erdira, bota arnasa eta desegin errotazioa. Hartu arnasa eta bota. Nabarituko duzue, luzak eta hanketan, atzeko partean. Igo arnasa hartzen. Eta bota eta desegin errotazioa. Berriro hartu arnasa, jeitzi eraman kokotxa bularrera, hartu arnasa igo, eta erdira. Jeitzi, sartu zilborra, egingo ditugu 10 aldiz alde bakoitzera. Hartu arnasa, bota eta jeitzi, saiatu ikutzen oina. Igo arnasa hartzen eta bota. Hartu errotazioa. Jeitzi. Orain, zubi ariketa egingo dugu. Horretarako erabiliko dugu lehen esan dizuedan pilota eta jarriko dugu belaunen artean. Oinak ondo itxatzita lurrean, aurrerantz begiratzen, betiko modun, eta jeitziko gara. Etxanda jarriko gara, eta orain, sorbaldak belarrietatik oso urrun, besoak lurrean jarrita erlasatuta, eta hasiko gara igotzen poliki zubia egiteko. Hartuko dugu arnasa eta botatzerakoan sartuko dugu zilborra, pelbiseko baskulazioa egingo dugu eta igoko gara. Mantenduko gara hemen, gorputzarekin marra zuzen bat egiten eta hemen hartu arnasa, bota eta bultzatu gogor pilota. Hartu arnasa, bota, hartu arnasa, bota, oinak ondo itxatzita lurrean, hartu arnasa, bota, beste bat hartu arnasa, indartu hankak bota, eta hemen geratu hartu arnasa, eta bota arnasa eta jeitzi, bizkarre zurrak artikulatzen, poliki lehenengo poziziora. Errepikatuko dugu ariketa hau 5 aldiz. Hartu arnasa,
Orain, posizio honetan, elkartuko ditugu hankak eta utziko ditugu ondo itsatsitaien artean oinak eta belaunak. Besoak alboetan, lehen bezala, eta hasiko gara ipurdia altzatzen lurretik, poliki-poliki. Egingo ditugu, kulunkatuko gara atzerantz, egingo dugu. Hartuko dugu arnasa, ipurdia igo pizka bat, askatu arnasa eta jeitsi. Eta itsatsi oinak lurrean, joango gara, poliki-poliki, gero eta gehiago altzatzen. Kulunkatuko gara, eta bizkarra eramango dugu borobilduta. Hartu arnasa, bota. Egingo ditugu 15 aldiz. Zelan zoazte? Jarraituko dugu kore lanarekin, hartuko dugu arnasa eta botatzerakoan igo hankak tolestuta bat eta bi. Utziko ditugu elkarrekin ondo itsatsita belaunak eta oinak eta eskuak buruko atzeko partean, ukondoak joango dira begiratzen gorantza. Posizio honetan hartu arnasa, bota eta igo bizkarreko goiko partea. Orain hartu arnasa, bota eta luzatuko dugu eskuineko hanka eta bestea utziko dugu tolestuta. Hartu arnasa erdira eta bota eta luzatu eskerra orain. Hartu arnasa, bota, oinak puntetan. Hartu, bota eta segi. Egingo ditugu 10 aldiz hanka bakoitzarekin. Jarriko gara txanda, ni nagoen modu eta goiko hanka, kasu honetan eskuina, utziko dugu luzatuta. Eskuineko besoa eta eskua jarriko dugu lurrean, mantentzeko pizka bat oreka hobeto. Posizio honetan hartu arnasa eta botatzerakoan luzatu hanka aurrerantz flex posizioan oina. Hartu arnasa tolestu belauna, bota eta mantendu aldaka altueran hanka, tolestuta, Hartu arnasa, bota, flex, hartu, tolestu, bota. Eta segi horrela, 15 aldiz. Bota, flex, hartu, tolestu belauna, eta bota. Mantendu hemen oreka, Hartu. Luzatu hanka, flex. Eta atzerantz, gogoratu, hartu arnasa, bota, hartu, bota, sartu silborra, Azken ariketan, 4 hanketan jarriko gara. Beitu, utziko ditugu belaunak banandutaien artean, eskuak ondo kokatuta lurrean, eta oinetako puntak zoruan, horrela, itsatsita. Posizio honetan, hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan igoko ditugu belaunak lurretik 2 zentimetro gutxi gora bera. Mantenduko gara hemen, hartu arnasa, bota eta altzatu eskuineko hanka. Hartu arnasa, bota eta altzatu eskerra, hartu. Bota eta sartu silborra gogoratu, hartu. Bota, 4, 2 gehiago, hartu. Bota, mantendu posizioa, hartu, bota. Hartu arnasa, mantendu, bota eta jeitsi. Berriro, hartu arnasa, bota, sartu silborra, igo belaunak. Ariketa hau, errepikatuko dugu 5 aldiz.
Espero dut gaurko saioa zuen gustokoa izana eta hurrengo bideoan elkar ikusiko dugu. Agur!